Eguerdion Suitzatik, gaurkoan Winter Touretik ari gatzaizkizue. Atletik eta Dinamo Kiev nor baino nor izango ditugu minutu gutxi barru. Ukrainiarrek dagoeneko 8 partida jokatu dituzte, beraz erritmoa hartuta datoz gaurko partidara. Atletikek bere partez bigarrena du. Lehendabizikoan erritmo falta sumatu zitzaien zurigorriei, entrenatzaileak dagoeneko akatsak zuzendu ditu, eta gaurkoan honako 11ko hau zelaiatuko du Marcelinok. Atean, Julen Agirrezabala, Lauko Lerroan Valentziaga, Inigo Martinez, Bibian eta Petxarroman, Euskarri Lanetan, Prados eta Benzedor. Eskerregala Muniain entzat izango da, eskuina Berengerrentzat, eta gaurkoan golaren arduradun Villalibre eta Raúl García izango dira. Aulkian, Ezkieta, Núñez, Gerai, Besga, Unai López, Iñaki Williams, Dani García, Lekue, Zárraga, Kapa, Nico Williams, Paredes eta Serrano izango ditu entrenatzaile Asturiarrak. Dinamo Kievi dagokionez, Mircea Lucheskuk honako 11 gizon hauek zelairatuko ditu. Atean, Denis Boiko, Lauko Lerroan Zitaiz Bili, Sabarni, Sirota eta Alexander Timochuk. Euskarri Lanak, Saparenko eta Andrievskirentzat izango dira. Eskerregala Carlos Dapenarentzat. Eskuina Sironkofetzat. Euskarri Lanetan ere Bujalski izango dugu eta aurrelari lanetan gaurkoan Benjamin Berbic zelairatuko du Rumaniarrak. Aulkian Popov, Sidorchuk, Sepelev, Shabanov, Mikolenko, Levnev, Garmas, Karabaev, Rodriguez, Shinklek, Antuk, Sukurin eta Kulach izango ditu Mircea Luchescu entrenatzaile veteranoak 75 urte ditu Errumaniarrak. Beraz, ibilbide luzea du Mircea Lucheskuk. Eztan bezala gaurkoan bigarren partida dute. Zurigorriek lehendabizikoan 2-1 galdu zuten Sangalenen aurkako partidan, egia da. Sangalenek askoz erritmo gehiago zeukala, aste bete barru hasiko duela liga, Atletikek aldiz lehen partida zuen erritmo falta ikaragarria nabaritu izan zitzaien Zurigorriei. Uztaiak 7an hasi dute aurre denboraldia, oso aurre denboraldi gogorra izaten ari da, egunean 3 lanzaio ere egin dituzte Marcelino García Toralen mutilek, eta nabari daba erritmoa ez dela momentu sonena, ala ere partidek aurrera egin ala erritmoak gora egingo du fisikoki. Asko nabarituko zaie gorakada Zurigorriei, eta oraingoan gauza gehiago da, talde bezala kokatzea, ezagutzea eta minutuak pilatzea. Gaur ere esan dugu, Kiefekoek erritmo gehiago izango dutela, 8 partida jokatu dituzte, dagoeneko gaurkoa 9. dute, abuztuak batean hasiko dute liga, beraz, aurre denboraldi honetan 2 puntu guztiz kontrajarritan aurkitzen dira, bai Zurigorriak, baita Ukrainiarrak ere. Egia da defentsako lanetan akatsak ikusi zitezkiela Marcelino García Toralen mutiei, batez ere defentsako estrategia jokaldietan Asturiarrak esan zuen ez zegoela bat ere arduratuta, momentura arte arlo hori ez dutela entrenatua, beraz normalaz dela akatsak edo ahuleziak gehiago ikustea. Egun hauetan entrenatu izan dituzte eta Marcelinok ezan bezala nabaritu beharko zitzaien hobekuntza bat. Egia da, lehen zatitik bigarrenera aurrera pauso handia eman zutela, Zurigorriek hobetu ikusi zitzaien, erritmo handiagoz jokatu zuten, hala ere ez duten golik egitea lortu. Lehen zatian ikusi genituen partidako gol guztiak, Atletikek ez zuen golik egitea lortu, bere atean egin zuen Fasligik Suitzarren gola. Nabarmentzekoa da, Daniel Bibianek egin zuen partida. Atzelariak titular jokatu zuen gaurko moduan, sekulako partida jokatu zuen, 45 minutu izan zituen berdegunean, utxita egon zen iragan denboraldian. Mirandezen oso denboraldi txukuna egin zuen kapitain lanetan ere. Ikusi genuen gasteiztarrak gaurkoan, aurten, minutuak izango ditu denboraldi aurrean Marcelino konbentzitzeko, ia segia da atxelari lanetan pixkat justu ibilizela talde Zurigorria, Núñez, Gerai eta Inigo Martinez baino ez zituen izan entrenatzaile Asturiarrak. Behar bada 4 jokalari izateak hobekuntza emango die, guztiek erritmo hartu beharko dute
Eta gerora ikusiko da nor zein bi diren Marcelinok erabakitzen dituenak. Hortxe dituzue dagoeneko zuri-gorriak gaurkoan berde zirtengo diren jokalariak berdegunera irteten kapitain lanetan. Txantreakoa Iker Muniain, bestalde urdinez izango ditugu Ukrainiarrak Dinamo Kieveko jokalariak normalean txuriz jokatzen dute gaurkoan. Urdinez ikusiko ditugu eta zelaira ere irteten Epaile jauna, Mirel Turkes jauna, sorterik onena Epaile jaunarentzat. Espero dugu partida lasaia izan dezala. Hortxe duzue Ukrainiarren kapitaina Sigonkov, Atletiken partetik ezan dugu Iker Muniain izango dela kapitain lanetan, eta bi albiste azken orduko deialditik azken orduan kanpora geratu baitira bai Oskar de Marcos eta baita Oian Sanzet ere. Laguardiakoak aurreko partian ez zuen minuturik izan txorkatileko arazoak dituelako. Oian Sanzet aldiz sukarrak jota dago eta deialditik kanpo geratu behar izan da erdilari naparra. Aurreko partidan bigarren zatian jokatu zuen Oian Sanzetek, gaurkoan hoteletik ikusi beharko du partida hau. Dagoeneko jokalariak euren tokiak hartzen ari dira, epailea ere zelai erdirako bidean ematen du lehen baloiabetza Ukrainiarren aldekoa izango dela. Minutu eskas geratzen zaigu jaun Andreok partida hasteko. Hortxe duzue aurrera gaztea Benjamin Berbic, bere alboan Bujalski ere dago. Teknika handiko jokalariak biak alabiak motzean lotzeko modukoak, ea nola moldatzen diren gaur berdez doazen gizonak jokalari hauek kontrolpean izateko. Hortxe Raul Garziaren hankak ere ikuste dituzue, gogotsu erdilaria gaurkoan ere aukera izango du. Aurreko partian ere titular larretan jarri zuen Marcelinok 45 minutu eman zizkion Raul Garziari. Ea gaur zenbat jokatzen duen, ala ere hasieratik hasiko da berriz ere txistua jo du Epaile jaunak. Partida hasi zaigu Winter Tourretik. Atzetik jokatu zirten nahi du Dinamo Kievek, presioa aurreratu egin du Atletikek Muniain presioan. Kontrolean ez du asmatu kapitainak Sigonkov, ala ere gainan zeukan Mikel Valentziaga. Eta hasierako segundo hauetan behintzat Atletikik beste txispa bat nahi zaio aurrekoan. Motelantzean ikusi genituen jokalari zuri-gorriak gaurkoan gogotsu irten dira presioan gogor eta hainka egiteko beste nahi batekin, eta hori hasierako 30 segundoetan nabari da. Baloia jokoan jarriko du Mikel Valentziaga, Sumarragakoak mugimenduak nahi ditu, atzera jokatu Inigo Martinzekin, ondarrukoak luze jokatu du, ez du asmatu kontrolean Raul Garziak, bila libre presioan, atzera jokatute Denis Boikorekin, eskuinetik Timotxukek jokatuko du, luze egin du Ukrainiarrak, kontrolean ez du asmatu Sigonkovek. Alare baloiak oraindik ere Ukrainiarra izaten jarraituko du, presioan alare Raul Garzia, arazoekin atzetik baloia ateratzeko Dinamo Kiev. Atletikek presioa oso altu bideratu du hasierako minutu hauetan, eta hori da emaitza, pasean kale egin dute Ukrainiarrek. Baloia dagoeneko bilbotarren aldekoa izango da, Daniel Bibian. Atzetik gidatuko du eraso saiakera bat gasteiztarrak. Inigo Martinez buru altxatu ondarrutarrak, Bibianekin jokatu berriz ere, eskuinean Alex Petxarroman zukan, ez dute ongi elkar ulertu bi jokalari gaztek. Baloia galdu egin du Atletikek, atzetik landuko du jokaldia Dinamo Kievek. Lehen esan dugu honako 9. partida, aurre denboraldiko 9. partida dutela Ukrainiarrek. Esan beharra dago urrengo denboraldian txapeldunen ligan arituko dela Mirsea Lutxeskuren taldea. Iaz ikaragarrizko denboraldia egin zuten, Liga, Kopa eta Superkopa irabazi zituzten. Horrez gain Europa Ligan ere aurrera egitea lortu zuten. Villarrealek kaleratu egin zituen Mirsea Lutxeskuren mutilak, beraz kontuan hartzeko moduko taldea da hau. Exigentzia handiko aurkaria dute gaurkoan bilbotarrek aurrean. Petxarroman Raul Gaztearekin jokatu nahi zuen
Alare baloiak oraindik ere zuri-gorria izaten jarraituko du, presa dauka Alex Berengerrek, alare ez du argi ikusi taldekidekin jokatzea, atzera itxi dio baloia Alex Petxarromani. Oraingoan Berengerrek berak ez du asmatu kontrolean, atzetik landuko dute beste jokaldi bat, Ukrainiarrek kontrolean Denis Boiko luze jokatu du Ukrainiarrak. Zuetako askok jakingo duzu, ezaguna egingo zaizue Boiko izena zer dela eta Malagan jokaturiko atezaina baita Denis Boiko. Urte pare batez jokatu izan zuen Malagan, gerora Dinamo Kieverako bidea hartu zuen Denis Boikok. Zelai erdian Iker Muniainek ez duenean asmatu, Zaparenkok sentzua jarri izan dio baloiari, atzera jokatu du Euskarriekin. Sirota, barrutik Zaparenko berriz ere, kontrolean arazoekin presioan indartsu orain Unai Vencedor. Raúl García, eskuinean presioan Alex Berenguer, ezkerretik jokatu nahian Sitaizbili. Sitaizbili barretik jokatu nahi izan du presioan ongi. Itxi dute Atletikeko jokalariek, atzetik landu beharko dute beste erasoko jokaldi bat. Andrievski, atzera jokatu Sirotarekin, eskuinean Timitxuk daka. Bestean Sabarnirekin berriz ere jokatu du Sirotak. Eskerrean Sitaizbili, barrutik jokatu nahi zuen Zaparenkorekin, ez du asmatu kontrolean, hala ere baloiak Ukrainiarra izaten jarraituko du Bularrez kontrola Timitxukek. Sigonkofekin jokatu, presioan berriz ere Mikel Valentziaga, indartsu oso intentsitate handiarekin Zumarragakoa. Eskuinetik jarraitzen du Dinamo Kievek, ez dute bertatik toki librerik aurkitu. Atzetik landu beharko dute beste erasoko jokaldi bat, ongi kokatua ikusten dugu Atletik partidako lehen minutu hauetan. Buruz ongi orain Daniel Bibian, ez du arriskurik hartu nahi izan. Gasteiztarrak baloia zuzenean kanpora bidali du. Momentura arte ezan bezala Atletik berdegunean oso ongi kokatua, ez dute espaziorik izten, ez barrutik, ez egaletatik. Ukrainiarrek baloia izan orduko presioan zuri-gorretako jokalari bat, posta egiten ari zaie partiako lehen minutuetan behintzat sirrikituak aurkitzea Dinamo Kieveko jokalariei. Unai Vencedor bere gorputza baliatuz ongi jokatu du Rekaldekoak, alare baloia galdu egin du Atletikek, ez du asmatu pasean. Andrievskik baloia mantxo heldu zaio eskuetara Julen Agirrezabala Gipuzkoarrari. Barrutik jokatu du Bibianekin, Bibianek Beñat Prados aurkitu du, ongi gorputza baliatuz Asier Villalibre, ez du pasean asmatu Unai Vencedorrek, bere burua lurrera botata indartsu oso Inigo Martinez. Ondarrutarrak aurreko partidan 20 minutu baino ez zituen izan, minutuak pixkanaka pilatzen. Erdiko atzelaria gogoratu beharra dago, ez zuela Eurokapara joan nahi izan fisikoki, esan zuen ez zuela baldintza honetan atsedena behar zuela esan zuen Inigo Martinezek, eta orain denboraldi aurrean ere minutuak pixkanaka pilatzen ari da. Ezan beharra dago ere denboraldi aurrera bere kontuz entrenatzen hasi zuela, ez zela taldekidekin aritu hasieratik, beraz Marcelinok nahiago izan du hasieran minutu gutxiago jokatzea, erritmoa pixkanaka hartzea. Inigo Martinezek guztiok jakin baitakigu zer nolako garrantzia duen ondarrutarrak Marcelinoren eskeman iaz minutu gehien jokatu zituen jokalaria izan zen berdegunean. Jokatzen dutenen artekoa atezainak enduta parkatu. Inigo Martinez izan zen minutu gehien jokatu zituen jokalaria. Atzetik baloia atira nahian orain Dinamo Kieveko jokalariak, Timitxuk atzera jokatu behar izan du eskuinagaleko atzelariak. Zabarnirekin jokatu du Sirota, buru altxa du, ezkerrean Sitaizbili aurkitu du, berriz ere baloia Sirotarentzat, pase azkenean Boikori helduko zaio. Raúl García presioan, Iker Muniain ere presioan indartsu. Gauzak argi dituztela ematen du. Inolako
presarik gabe Dinamo Kiev baloia atzetik alderik alde mugituz, Atletik berdegunean ongi kokatuta ematen du Marcelinori ez zaiola inporta atzeko lerroetan aurkariak baloia ukitzea, gerora zelai erdira heltzen direnean presioa indartsua izaten baita. Kontuz orain, aria barruan sartua baita Berbic, azkenean ematen du jokoz kanpoko posizioan zegoela aurrelari ukraniarra. Atletiken aldeko baloia izango da. Azkenean ematen du Julen Agirrezabalak jarriko duela baloia jokoan. Ea zer egiten duen atezain Gipuzkoarrak. Use jokatu du Agirrezabalak baloia Zuitzako zerura. Buruz ongi iritsi da Asier Villalibre, kontrolean estu asmatu Alex Berengerrek. Eskerretik Zitaizbilik berak jokatuko du, luze egin du ukraniarrak. Baloia ongi mostu du Bibianek, Beñat Pradosek idatuko du erasoko jokaldia. Arkari zinguratuta Iker Muien, Bikarin irten da txantreako ataka horretatik, baloia Muniaintzat beraintzat berriz ere. Eskerreko egalera botata Iker Muniain, Balentzearen laguntza doka, Somarragakoa jokoz kanpoko posizioan dago, aurkariak atzean utzi nahian. Iker Muniain, partidako lehen kornerra izango du alde Atletikek. Iker Muniainek berak jarriko du baloia jokoan. Tentuz jarri du baloia lurrean. Gibesoak gora estrategia jokaldia bideratu nahi du kapitainak. Baloia penalti punturantz errematera ez da iritsi gutxigatik. Daniel Bibian Gasteiztarra indartsu sartu da. Errematera aria txiki horretan. Ez du errematea ongi egitea lortu. Baloia kanpora joan da. Arriskua partidako 9. minutuan Denis Boikoren atean. Esan dugu Atletik beste txispa batekin ikusten dugula gaurko partida honetan. Horren adibide da erremate hori intentsitate handia sartu da Daniel Bibian indartsu oso Gasteiztarra. Ongi orain Alex Petxarroman egoera erabat kontrolpean momentu oro baloia loratu egin du. Barrutik jokatu du Raul Garziarekin, buruz jokatu nahi zuen honek Alex Berengerrekin. Bere saiakera kamutz irten da Beñat Pradosen azkenean buruz ukitu duzuen jokalaria. Atzetik jokatuko du Dinamo Kievek, lehen ukituan Timotxuk. Barrutik jokatu nahi izan du Berbitxekin, kontrolean ez du asmatu Dinamoko zazpizten bakiak. Atletikek landuko du erasoko jokaldia. Lehen esan dugu liga irabazituela iaz Dinamo Kievek, esan beharra dago palmares ikaragarria duen taldea dela Ukraniarra. 16 liga dituzte, 13 kopa eta 9 superkopa. Horrez gain, birrekopa ere dituzte bitrinetan eta Europako superkopa bat. Aser nolako palmaresa duten Dinamo Kiev taldekoek. Iazko liga lagurtez eser irabazi gabe egon eta gero irabazi zuten. Hala ere, esan beharra dago 1993tik 2001 urtera bitartean sekulako bola dauna izan zutela Kiebekoek 9 liga jarraian irabazi baitxituzten. Horra hor datua, 9 liga jarraian. Ez da txikikeria bat. Atzetik jokatu nahian orain Kiebekoak, zelai erdian Andrievski, atzera jokatu du Sirotarekin, eskerrean Zitaizbili, ez ere Sirotak baloia du oinetan. Barrutik jokatu du Andrievskirekin, presioan ongi gaur berdez doazten gizonak. Egia da oraindik ere erasoan ez ditugula askorik ikusi Atletikeko jokalariak. Hala ere, defentsa lanetan erakusten ari dira gauzak oso argi dituztela. Zelai erdian Berenger ez du birritan pentsatu. Jokalariak baloia zutoinera joan da beste abisu bat. Denis Boikoren atera ez du birritan pentsatu. Alex Berengerrek lekutatik egin du jaurtiketa. Jokalari naparrak bere jaurtiketak Ukrainiarko jokalari baten gorputzean eman du. Azkenean zutoinak ekidin du Atletik aurreatzea. Kontuz orain erasoan
Dinamo Kiev baitago, kapitainak, Sigonkofek gitatuko du erasoa. Zera jardian Sigonkov, barrutik jokatu Berbitxekin, Sigonkofek berak atxedatu egin behar izan du posizioa. Sabarnik, Sirota, atlarien artean sartuta Saparenko baloi eske. Erroak apurtu nahian Saparenko, Atletikoko hainbat jokalari atzean utzi ditu, eskerrean aurkitu du Carlos de Pena. Ez dugu hasierako minututan ezer ikusi. Ukrainarren jokalaria alare falta atera du. Falta hau arriskutsua izan daiteke. Egalean botatako falta eskerregaletik oso hurbil. Alare baloia aria barrura sartzeko oso aukera ona. Esian eazten bat jokalari jarri dituen Julen Agirrezabalak. Estrategia jokaldia ezkerre serdirak eta buruz urrundu du arriskua Inigo Martinezek. Hasieran esan du estrategia jokaldiak defendatzeko orduan arazoak izan zituela Atletikek. Denboraldi aurreko lehen partida honetako lehen aukeran aldiz ongi moldatu dira Asturiarraren mutilak. Timichuk barrutik jokatu du kapitainarekin, Sigonkofekin, atze bat Timichukek berak. Zabarni barrutik jokatu du Saparenkorekin. Honek jokoaren ekimena guztiz taldatu du eskerretik. Erasoan Carlos de Pena, barrutik jokatu du Saporenkorekin. Burua etxadu presioan, ongi Unai Vencedor. Saparenko bera baloiarekin, barrutik jokatu du Sitaisbilirekin, atzera baloia Sirotaren txat. Altzatu Sirotak Saparenko aurkitu du berriz ere. Eskerretik Sitaisbili, baloia sakonean Bujalskirentzat, jokoz kanpoko posizioan zegoen aurrelaria. Amabosgarren minutura heltzeko 15 segundo eskaz geratzen zaizkigunean, momentuz markaioan aldaketarik ez. Atletikek huts, Dinamo Kievek huts. Daniel Bibianek jarriko du baloia jokoan, luzego jokatu du Gasteiztarrak, baloi horren bila Asier Villalibre, ongi neurtu du Gernikarrak. Presioan Raul García bere burua lurrera indartsu botata. Baloiak Ukrainiarra izaten jarraituko du Denis Boiko, eskerrera jokatu du Setaisbilirekin. Saparenko, indartsu presioan Unai Vencedor, baloia egaletik galdu da. Alboko sakia izango dute Ukrainiarrek. Zabarni, eskoinean Timichuk. Falta nabarizaile momentura arte Mircea Luchescuren mutilei. Eskerretik Sitaisbili. Saparenkorekin jokatu du Sitaisbili berriz ere. Atzera jokatu du Sirotarekin. Honek atezen aurkitu du arrisku hartu zorain. Dinamo Kieveko jokalariak atzetik baloia landuta. Atera nahian, ongi irten dira orain presiopetik, eskerre galorretiatik. Sitaisbili. Keinu egin du taldekidea. Jokoz kanpoko posizioan baitzeukan. Saparenkok jokoaren ekimena erabat aldatu duenean. Kontrola pixkat gaiztotu zaio. Eskuinean Timotxuki, ongi Iker Muniain defentsalenetara etorrita. Kontrolean arazoak orain Valentziarentzat, arrisku hartu zorain Atletik, luzte jokatu nahi izan du. Inigo Martinezek pasean estu asmatu Vencedorrek, erasoan jarraituko du Dinamo Kievek. Pixkanaka Ukrainiarrak Atletik areatik gertu setiatzen. Honek jokatuak berri bere zurigorriak. Eskerretik Sitaisbili. Atzera jokatu du honek Sirotarekin. Zabarni, alderik alde baloia mugitzen Dinamo Kiev. Denis Boiko. Berriz ere Zabarnirekin jokatu du. Keinu egin du Zabarnik, presioan Asier Villalibre baitzeukan arrobiko jokalariak. Atzera jokatu du Denis Boikorekin. Boiko barrutik jokatu du Andrievskirekin. Honek bakarrik aurkitu du Sirota. Sitaisbili. Arrobia oso ongi lantzen duten
bi talderen aurrean gaude, bai Dinamo Kiev, baita Atletikek ere harrobia bikain lantzen dute, gerora lehen taldera harrobiko jokalari asko heltzen dira, eta esan beharra dago Dinamo Kievek 10 jokalari utzi dizkiola Ukrainako selekzioari Eurokopa jokatzeko. 10. Ez da zenbaki txikia, Eta horrez gain Ukrainak esan beharra dago baita Eurokopa oso ona jokatu zuela, azkenean Shevchenkoren taldea kalera joan zen, Ingalaterrak 4-0 irabazi zion, hala ere kontent egoteko moduko txapelketa egin zuten ukrainiarrek. Baloia atzetik ukiturik atera nahian Kievekoak. Zabarni, barrutik jokatu du Bujalskirekin, ongi utzi dio baloiari pasatzen Bujalski, Berbic, egalera etorrita, indartxu orain Bujalski eta Inigo Martinez, epaileak ez du faltarik ikusi bertan, atzetik jokatuko du Atletikek, Beñat Prados, eskuinera jokatu du Alex Petxarromanekin, honek Daniel Bibianekin jokatu du, Gasteiztarrak burua altxadu, ez du argi ikusi azkenean jokoaren ekimena eskerregalerantz aldatzea erabaki du. Burusongi Mikel Valentziaga barrutik jokatu Asier Vilaligerrekin, bakar-bakarrik unai benzor sakonean pasea Valentziagarentzat, ongi bueltatu da Timitzuk defentsalanetara, alare begira zeinolako lana egin duen Asier Vilaligerrek, alare kontuz orain baloia galdu baitu Atletik ez dela jardian, kontrasoa bideratu nahi du Dinamo Kievek, Bujalski, jokoaren ekimena eskerralderantz aldatu nahi du Bujalski, Depena, buruz erdiratu nahi zuen Carlos Depenak, ongi gurutatu da Alex Petxarroman, kornerra izango du alde Kieveko taldeak. Oso toke gutxitan kontrasoa ongi bideratu dute Kievekoek, alare ongi bueltatu dira defentsa lanetara Marcelino García Toralek gidatzen dituen jokalariak. Kornerra izango du eskerraldetik orain Dinamo Kievek. Shaparenko eta Carlos Depena baloiaren inguruan. Ea nork jartzen duen baloia jokoan, Depenarekin motzean jokatu Shaparenkok, berriz ere Shaparenko, Andrijevski, Depenarekin jokatu du eskerrez erdirak eta Depenak, oraingoan ez dute asmatu baloia urruntzerak orduan. Atletikeko jokalariek errematea langa gainetik aldu da. Egoera erabat kontrolpean hala ere, Julen Agirrezabalak, oraingo honetan ez dute baloia urruntzerak orduan asmatu Marcelinoren mutilek. Motzean jokatu du Agirrezabalak, luze orain Inigo Martinezek gainartu diote Iker Muñani, alare baloiak ematen zuen zurigorria izango zela, gutxi iraundie baloia betzak bilbotarrei. Zitaizbili, atzeren jokatu duenek Xirotarekin, barrutik Shaparenko, azken minutuetan baloia gehiago bere oinatetik pasa da, eta hori nabari dute Ukrainiarrek kalitate ikaragarria duen jokalaria baita Shaparenko. Jokoaren ekimena eskuinaldera aldatu Shaparenkorek berak. Sigonkofen kontrola ona bularrez barrutik jokatu nahi izan du Timotxukekin. Egoera irabat kontrolpean zeukan Mikel Valentziagak. Mantxo luzaio Julen Agirrezabalari. Gipuzkoarrak Bibianekin jokatu du. Presioa orain altu bideratu nahi du Dinamo Kievek. Luze jokatu dute eskuinalderantz Alex Berengerrekin jokatu nahian. Hala ere ematen du baloi hori irtena zela, alboko sakea orain Ukrainiarren alde. Denis Boiko baloiarekin Zaberni, eskuinera jokatu Timotxukekin. Presioa nongi orain zurigorriak, alboko sakea behartu dute Ukrainiarrek, aulkian Mircea Luchescu ikusten dugunean errumaniarra 75 urte. 2008 urtean hartu zuen Dinamo Kiev taldea, iaz ez dan bezala Liga, Kopa eta Superkopa irabazi zituen Mircea Luchescuren taldeak. Sekulanoko kurrikuluma dauka Mircea Luchescuk, Shakhtar, Inter, Galatasaray, Dinamo Bukarest, Zenit entrenatu izan ditu
UEFA bat, Superkopa bat, 9 Ukrainiako Liga, 7 Kopa, 9 Superkopa, Turkiako beste bat, Serie B ere irabazi izan du Mircea Lucescuk, sekulako entrenatzaile puska errumaniarra. Eta normalean ematen ezten datu baten menpe ere badagoena. Orain Dinamo Kiev gidatzen du, alare hasieran ez da bezala, Shakhtar Donetskeko entrenatzaile ere izana da Mircea Lucescu. Eta Shakhtar Donetsk esan beharra dago, Ukrainiarrek Dinamo Kievekoek duten aurkaririk gorrotatuena direla, Shakhtar Donetskoak. Ukrainiako Errusiar partean bizi dira Shakhtarrekoak, Donetskoak, itxai sutsuak dira Dinamokoak eta Shakhtarrekoak. Eta bi talde horiek Mircea Lucescu gidatu izan ditu bietan ere tituluak irabazi izan da. Hor, Mircea Lucescuren mailaren datu bat. Barrutik jokatu nahian orain Ukrainiarrak, Sabernik, Berbicek barkatu ez du asmatu, alare berak jarraituko du. Erasoan, barrutik jokatu du Andrievskirekin, burua altxatu Andrievskik, Shaparenko aurkitu du, eskerretik erasoan orain Dinamo Kiev, burua altxatu Zitaishvilik, erdirak eta zuzenean Julen Agirreztabalaren eskuetaran. Egoera erabat kontrolpean izan du Gipuzkoarrak momentu oro. Erasoa bideratu nahian orain Iker Muniain, barrutik jokatu Beñat Pradosekin, gutxi ikusi dugu erasora joaten Beñat Prados, oraingoan ez du asmatu kontrolean. Beste aukera bat izango dute erasoko jokaldi bat antolatzeko Dinamo Kievekoak. Saporenko eskerra jokatu du Carlos de Penarekin, gutxi ikusi izan dugu partidal momentura arte. Sirota, barrutik jokatu du Saparenkorekin, honek Zitaishvili aurkitu du. Jokatu nahi izan du, ere gorputza erabili nahi izan du Alex Petxarromanek, falta adierazti dio Mirel Turkes jaunak. Horrean, minartuta Carlos de Pena, Raúl Garziarekin hizketan Uruguaitarra, bien bitartean Saporenkok baloia jokoan jarri duenean Andrievski, keinu egin du jokaren ekimena eskuinalderantz bideratu nahi izan du burusongi orain Mikel Valentziaga, gare aldaratzea Ukrainiarren aldekoa izango da. Timichuk, batxadu Timichukek, atzera jokatu du Sabarnirekin. Sirota, Atletik berdegunean, ongi kokatua. Kosta egiten zaio zirrikituak aurkitzea Mircea Lucescuren taldeari. Lehen partidan, txispa falta izan zitzaion Marcelinoren taldeari batez ere. Lehen zatian, bigarrenean, gora egin zuten zurigorriek, freskotasuna falta izan zitzaien ala ere baloia alderik alde mugitzerako orduan ideia falta izan zuten. Gaurkoan, hobeto ikusten ari gara Marcelinoren taldea, gauzak argiago dituzte, egia da erasoan oraindik ere gutxi ikusi izan ditugula, ala ere defentsa lanetan txukun moldatzen ari dira bilbotarrak. Erdiraketa atera nahi izan du Mikel Valentziagak, alare ematen du baloia aurretiaz kanpora irten aztena. Ea noren aldeko alboko sakea adierazi duen epai jaunak. Partida etenda momentuz Zuitzan, asalpenak emanez orain Mircea Turkes jauna, Muniain ere bertara gerturatzen ari da, ematen du baloia Kiebekoi pasako diela Atletikeko kapitainak. Atzetik landuko du jokaldia Denis Boikok, Sirotarekin jokatu du. Baltsan atzelariak Sabarnirekin jokatu behar izan du atzean. Timichuk, jokatu nahi izan du Timichukek, baloia berreskuratu egin du Unai Vencedorrek, ongi lenukituan jokatu Atletik, baloiari pasatzen utzi dio ongi orain Asier Villalibrek, falta egin diote Gernikako Bufaloari, falta arriskutsua izan daiteke, ongi
erabili du gorputza orain honetan, betiko bezala. Asier Villalibrek baloiari pasatzen utzi dio abantaila guztia. Iragazi du mugimendu horrekin. Asier Villalibrek falta argia egin diote. Eta kontuz falta arriskutsua izan daiteketa. Alex Berenguer eta Iker Muniain baloitik gertu. Esian bi jokalari baino ez ditu jarri. Boikok errematerako esperoan Atletikeko 5 jokalari baloia oso pasata bigarren zutoinera zuzenean Boikoren eskuetara. Raúl Garziak ez dio Boikori ateratzen utzi. Falta adierazi diote Naparrari, falta argia. Ez zion utzi nahi Denis Boikori. Askar ateratzen, baloia jokoan askarri hartzen. Orain, urretik jarri beharko dute baloia jokoan. Timitzuk. Atzera jokatu Zabarnirekin, presioan Asier Villalibre. Berez ere Timitzurekin jokatu, presioan orain Iker Muniain, barrutik Andrievski aurkitu dute. Ongi orain Unai Vencedor baloia berreskuratzen, ariatik gertu Raúl García lehenuk ituan Villalibrerekin jokatu nahi izan du zeinen ongi erabili duen berriz ere bere gorputza Asier Villalibrek erdiraketan esto esmatu erasoan jarraituko du. Atletikek jokoa eten dutenean bilbotarrek lurrean hartuta. Zabarni kiroltasun osoz baloia kanpora bidali dute Atletikeko jokalariek. Lagun arteko partida da, honako hau denboraldi aurreko partida, helburua erritmoa hartzea da. Kiroltasun osoz baita baloia bueltatu egin diete ukraniarrek. Bilbotarrei Atletik landu beharko dute orain. Jokaldia Marcelinoren mutilek. Ordu erdia betetzeko 30 segundu eskaz falta zaizkigunean momentuz markagailuan. Aldaketarik ez, berdinketa Winterburretik, Atletikek huts, Dinamo Kievek huts. Sirota, barrutik jokatu du Saparenkorekin. Atzean aurkariak utzi nahian Saparenko, sortea pixkat lagun izan du orain. Erdilariak erasoan jarraituko du Dinamo Kievek, ongi orain Petxarroman defentsalanetan, are pasean esto asmatu baloiak zuriko esaten jarraituko duala ere, baloia sakonean Alex Berenguerrentzat abantaila guztiaz dukan. Zabarnik jokaldi honetan bikain gurutzatu da. Atzelari gaztea falta egin dio Alex Berenguerrek ongi orain. Asmoan Unai Vencedor oso ongi defentsalanetan Zabarni. Timotzuk taldekidei mugimendu eske eskuinagaleko atzelaria Bujalski egin arte jaitsi den aurrelaria baloiekin kontaktuan jartzeko. Baloi gutxi ukitu du Dinamoko 29. Zenbakiak kalitate ikaragarria duen jokalaria da. Bujalski gaurkoan momentu arte berentzat ez dugu partian askorik ikusi. Ongi presionari Atletik baloia berreskuatu du Iker Muniainek. Ari hartzean Iker Muniain Asier Villalibrek jokatu du Gernikariaren barruan erdiraketa. Asier Villalibrek asmo ona zeukan Gernikakoak Atletik etorri eta Vencedor baitzetorren errematerako asmoarekin. Baloi hori kornerrera desbideratu dute ukrainiarrek. Jaurtitzaile moduan berriro ere Iker Muniain, bi besoak gora kapitaina. Baloia lehen zutoinera, arriskua urrundu dute ukrainiarrek bialditan. Ongi izten dira ataka horretatik, ukrainiarrak kontuz orain kontrasoa bideratu nahi baitute. Ikain gurutzatu da Daniel Bibian, jokoaren ekimena eskerralderantz aldatu nahi zuen Gasteiztarrak, motz geratu zaio pasea. Alare, baloiarekin jarraituko du Atletikek, Beñat Prados. Altxadu Naparrak, jokoaren ekimena eskuinalderantz aldatu nahi izan du orain Beñat Pradosek. Erritmoa falta izan zaio pase horri, gerora esto asmatu Unai Vencedorrek. Baloia atzerantz Denis Boikorentzat, arriskua urrundu du ukrainiarrak. Buruz baita Inigo Martinezek, Julen Agirre Zabalarentzat. Erabat kontrolpean atestainak. Beñat Prados,
Altxadu Nafarrak atxera jokatu du Gasteiztarranekin, Daniel Bibianekin. Inigo Martinez. Luze jokatu du nahi zuen Alex Berengerren bila. Egoera erabat kontrolpean zeukan Sitaisbilik. Buruz atzera pasa dio baloia Denis Boikori. Presioan ongi orain Raúl García. Alboko sakea behartu du Naparrak, atzetik jokatu nahi orain Dinamo Kievek bikain defentsa lanetan. Iker Muniain barrutik jokatu nahi izan du Asier Villalibrerekin, Saparenko gurtzatu zaio, horrek erabat despistatu egin du. Gernikakoa estu gerora kontrolean asmatu, baloia mantxo heldu zaio Denis Boikori. Ongi kokatuak berdegunean Marcelinoren mutilak, astean zehar eginiko lana nabari da. Gaurkoan berdegunean gauzak argi dituzte jokalariek, zirrikitu gutxi batez ere barrutik, aurkariak jokatu nahi baldin badu kanpotik egaletatik egin dezala, eta barrutik jokatzen zaiatzen direnean presioan indartsu joan eta baloia alik eta askarren berreskuratzen saiatu. Sitaisbili atxera jokatu du Sirotarekin. Saparenko atzera jokatu berriz ere Sirotarekin. Zabarni presioan orain Raúl García eskuinean Timitxuken laguntza zeukan, Boikorekin jokatzea erabakitu altzelariak. Atzetik jokatzen jarraituko du Dinamo Kievek, ez dute asmatu orain baloia ateratzeko orduan, baloia Bilbotarren aldeko izango da. Beñat Prados atzetik etorrita, Bujalskik berreskuratu du baloia, Bujalskik berak atzera jokatu du Sitaisbilirentzat. Zabarni, Denis Boiko, Zabarni ezkerretik jokatu Sitaisbilerenkin. Buruz jokatu nahi izan dute orain Ukrainarrek, buruz indartsu Alex Petxarroman. Baloiak ez dauka jaberik orain, biek alabiek zentzua jarri nahian. Unai Vencedor baloiarekin, paiak aurretiaz Raúl Garziari falta adierazi duenean. Burrean min hartuta Raúl García. Carlos de Penak eginiko falta adierazi du epaile jaunak. Lehen esan dugu Sanzet eta De Marcos deialdik kanpora geratu direla, alari guztiak ez dira albiste txarrak izango. Mikel Bezgak COVID-a atzean utzi du, atzo egin zuen egan Suitzara, gaurkoan aulkian dugu Gasteiztarra. Miratu egin duenean Iker Muniainek, adi zegoen Denis Boiko harin atera nahi izan du Ukrainiarrak, alas egin du baloiarren bila Carlos de Pena, buruz baloia zuzenean kanpora bidali du Alex Petxarromanek, bereatea atzean utzita, berarekin jokatzea nahi izan du Julen Agirrezabalak. Alare Gipuzkoarrak ez du arriskurik hartu nahi izan, buruz baloia kanpora bidali du zuzenean. Erdiraketa orain Sitaisbilik, baloia zuzenean Julen Agirrezabalaren eskuetara. Momentuz partida lasaia bizitzen ari da atezain Gipuzkoarra, ez du lan gehiegirik izan, eta horiek albiste onak dira, horrek ezan nahi du Atletik defentsa lanetan ongi moldatzen ari dela. Jokalariei orain intentsitatezke Mircea Luchescu ez zegoen batere konforme azken jokaldietan ikusten ari zenarekin. Bujalski atzera jokatu du Andrijevskirekin. Sirota, barrutik orain Saparenko. Orain erritmoa motildu eginda. Azken minutu hauetan, atxeden aldira altzeko 9 minutu eskaz, baina esaitzigu falta pixkanaka nekea nabaritzen da jokalarien hanketan, aurre denboraldian gaude, entrenamentuak pilatu egiten dira partidako minutuak baita ere, oraindik ere fisiko arloan lan asko egitea falta da. Sirota. Lasai, erdiko atzelaria, barrutik batu Saparenkorekin.
Andrievskirekin jokatu, orain atzelarien artean sartun da Euskarria. Eskuinera jokatu du Zabarnerekin, luze jokatu izan du Gazteak. Beste ere egoera erabat kontrolpean. Atletikeko atzelariek baloiari pasatzen utzi dio Inigo Martinezek. Mantxo heldu zaio Julen Agirrezabalari. Zelai erdian Iker Muniain baloiarekin. Ez du atzetik etorrita Andrievskiren laguntza ikusi, falta egin diote hala ere Txantreako de Abrutxoari. Horrean min hartuta Iker Muniain. Jaurtitzaile lanetan orain Unai Vencedor. Valencia ere baloiaren gana gerturatzen, ere jaurtitzaile Unai Vencedor izango la baloia area barrura buruz Inigo Martinezek, abantaia guztia Denis Boikok zeukan baloiari borrokatu nahi izan du. Asier Villalibrek, ere sekulako gizon puskada Denis Boiko kontuz orain baloia toki arriskutsuan berreskuratu baitu Atletikek, atzean atzerantz iskin egin izan dio Timitxuki. Iker Muniainek alboko sakia izango da Atletiken alde. Valentziak jarriko du baloia jokoan, alboko sakean Muniaiekin jokatu du Zumarragakaren erdiraketa buruz Zabarnik baloia zuzenean kornerrera bidali duenean. Ez du asmatu Zabarnik baloia desbideratzeko orduan guztia aldez deukan, alare baloia kornerrera desbideratu du. Oraingoan jaurtitzailean aldaketa. Alex Berengarrek jaurtiko du kornerra. Baloia lehen zutoinera ez da iritsi gutxigatik Inigo Martinez. Lehen zutoinean buruz ukitu nahi izan du Vencedorrek, gerora atzetik Inigo Martinez etorren. Ondarrukoa ez da iritsi gutxigatik. Ongi orain. Estrategia jokaldietan, Atletikeko jokalariak gutxigatik baina ez da iritsi Inigo Martinez. Erasoan jarraituko du Atletikek, Mikel Valentziaga. Luze jokatu Zumarragakoak, Raul Garziaren bila buruz ukitu du Raul Garziak, baloi hori bueltardian jaurtiketa egina izan du. Asier Villalibrek ez du asmatu, gerora lurrean etzan da geratu da. Gernikakoak jokoak jarraitzen du Suitzatik, epaiaren ustetan ez zegoen eserrez jokaldi horretan. Ea, Asier Villalibre ikusten dugun hortxe duzue, Gernikakoa minartuta geratu da lehen instant batean. Hare ematen du ez duela inolako arazorik izango partidan jarraitzeko. Atzetik baloia atera nahian orain Ukraniarrak, Andrievski barrutik hartu jokatu du Zabarnirekin. Denis Boiko Atletikek lerroak igo ditu. Hala ere atzetik jokatzeko asmoa ez zaioken du Denis Boikori. Luz orain Zabarnik, barrutik jokatzen orain Sigonkov. Eskerretik erasoan Sitaizbili, depenaren laguntza dauka, hala ere lerroak apurtu nahian Sitaizbili, ongi gultzatu da Alex Petxarroman. Baloiarekin jarraituko dute Ukraniarrek, ari hartzean Bujalski. Atzera jokatu du Andrievskirekin, burua altxadu, baloia eskerraderantz, Carlos Depenanentzat eskerrez kontrola erdiraketa, Depenak kornerrera bideratu du, desbideratu du baloi hori Alex Petxarromanek. Erritmoa hartu du berriro ere. Lehen zatiko azken minutuetan partidak, pixka bat apurtu zaigu partida, erasoan talde biak, ala biak. Saparenko atzera jokatu Sitaizbilirekin, Carlos Depena kontuz eskerronekin. Uruguaiarrak aurrean dauka Alex Berenger, barrutik jokatu du Saporenkorekin. Berriz ere Sitaizbili, Saparenko. Presioan Beñat Prado zegoenean, Carlos Depenaren erdiraketa zuzenean, Beñat parkatu Julen Agirrezabalaren eskuetara. Motzean jokatu honek Mikel Valentziagarekin. Inigo Martinez burua altxadu, jokaren ekimena erabat aldatu du Inigo Martinezek. Kontrolean ongi orain Alex Berengarrek. Beste Alexekin jokatu Petxarromanekin. Antzera Gipuzkoarrak. Atzetik alderik alde baloian mugitzen Atletik. Daniel Bibian, Alex Petxarroman, barrutik
Raul Garziarekin jokatu nahi izan du honek, lehen ukituan Alex Berenguer aurkitu nahi izan du, ez du asmatu pasean Raul Garziak, bera presioan indartsu, Denis Boikok baloia luze jokatu duenean, kontrolean bikain orain Inigo Martinez, nolako kalitatea daukan ondarrukoak, barrutik Beñat Pradosekin jokatu duenean, bikain orain keinu teknikoan Alex Berenguer bera ere, erdirak eta Berenguerrek, abantaia guztia Denis Boikok zeukan, jokaldi horretan ez zeukan eserre egiterik Raul Garziak. Indartsu eta oso adi Denis Boiko jokaldi horretan, Raul Garziak kentzerik baino ez zuen ukrainiarraren aurrean. Timichuk barrutik jokatu du Berbitxekin, zeinen gutxi ikusi dugun zazpi zenbakia lehen zati guztian zehar. Atera Andrievski, Zabarni, Sigonkov, barrutik jokatu dute Berbitxekin berarekin, epaiak adierazi ez dagoela faltarik, Kontuz Muniaiek kontrasoa bideratu nahi baitu, eskerre galera bideratuta, txantreako de abrutxoa, Unai Benzerroekin jokatu, bikain utzi du Saparen koatzea, Unai Benzerroek area barruan sartua, pasea atzerantz, Raul Garziarentzat oso behartua iritsi da, erdirari naparra gainean zeukan, Dinamoko aurkari bat, defentsa bat, eta ez du errematea ongi egiterik lortu Raul Garziak, ongi Unai Benzedor aurkariak atzean utzi, erdirak eta ere ona izan da, abantaiekin heltzen baitzen Raul Garzia, hala ere naparrak ez du baloia ongi jotzerik lortu. Zitaizbili, atzera jokatu du Sirotarekin, honek Sabarne aurkitu du, partiz lehen zatiko azken minutuan sartuak garenean. Timochuk, Alexander Timochuk, buru altxadu, motzean jokatu du Sigonkofekin, honek baloia atzeratu behar izan du Sabarne irentzat, berriz ere Sigonkov. Eskuinean Timichuk aurkitu du, berriz ere Sigonkov, baloia sakonean Saparenkoren bila, abantaia guztia Julen Agirre Zabalak zeukan, oso adi zegoen atezaina. Inigo Martinez, taldekidei mugimenduak eskatuz ondarrutarra, motzen jokatu Benzerroekin, atzelarien artean sartuta orain Beñat Prados, naparrak erroak apurtu nahi zituen, epaiak txistua jo berri duenean, jokalariak atxeden aldirako bidean, hortxe duzue markagailua, momentura arte golik ez Winterthurretik, Atletikek huts, Dinamok huts, jokalariak atxeden hartzerako bidean, guk ere atxeden hartuko dugu, minutu gutxi barru, bueltan gara Jaun Andreok. Disfruta este verano con los préstamos online de Cuchabank. Al aire libre, tu préstamo fácil y rápido en la banca online o la app de Cuchabank. Préstamo online Cuchabank.
El Athletic sobre todo es un sentimiento, es una emoción, es algo que es difícil de explicar por eso, porque es algo que se escapa de lo racional. O sea, yo estaba en el Athletic, he sido del Athletic cuando era... Bueno, yo he de decir que de pequeño era Iríbar, y entonces como Iríbar estaba en el Athletic, pues evidentemente por extensión era el Athletic. Me acuerdo cuando empezaba en el Athletic y Ángel me explicaba un poco eso, pues el 1, el peso de la camiseta del Athletic, llevar el 1, lo que significa, la historia, pues Blasco, Lezama, Carmelo, o sea, la historia de todo lo que significa eso. Bueno, pues estar ahí en esa secuencia, en ese ADN, en esa secuencia, tener un trocito para mí es una parte de orgullo. Evidentemente es algo que me hace sentir, bueno, pues esto está bien, esto ha sido chulo. Por otra parte, pues siempre he tenido esa cosa que el Athletic es un club, o sea, el club está por encima de todos nosotros, con lo cual esto es una cuestión de todos. O sea, aquí estamos pues, los que hemos jugado, pero solamente tendrían que estar, como ya están en el museo, los que están en la grada, los socios, los no sé qué, los seguidores, el que está. Y me da un poco, a veces, un poco de reparo, un poco de vergüenza cuando pues, estás ahí y ganaste, pues, sí, pero bueno, yo pienso que esas son cosas como de compartir. Es algo que tiene una conexión con la gente, con nosotros, con la calle, con la vida normal, con la conexión de... Pues siempre sentimos que hemos tenido a alguien que ha jugado ahí, que ha sido amigo nuestro, que ha estado pues, familiar, ha sido alguien que ha ido a clase con nosotros. Es algo que nos conecta, que nos une, que crea vínculos y crea eso que es la emoción de pertenecer a, no sé, a una comunidad de la que nos sentimos orgullosos de pertenecer, incluso cuando perdemos, ¿no? Si hay un balón, hay una liga y aquel último balón se queda en mi mano, pues ese balón es para que lo tenga el Athletic, que es lo que me parece que es más normal, porque otra vez es el elemento que junta a todo el mundo. Entonces, a mi casa el que venga puede venir 1, 2 o 30, aquí pues pueden venir 30.000 y todo el mundo, cada uno esa historia de ese partido donde estaba, cómo lo vivió, si estaba en el campo, si no estaba en el campo, estaba fuera. Esos mundos yo creo que están todos aquí, o sea, muchos años de historia están aquí. Detrás de cada uno de esos trofeos hay muchas vivencias que poder compartir, explicar y contar y aprender. Los guionistas de series no somos conocidos, pero somos los que decidimos si un personaje continúa... ¿Cómo que me muero? Si chica conoce chico, chica, si se conocen todos un poquito más. Si convertimos una de cárcel en un musical. O si terminamos con un cliffhanger de los que enganchan. Yo le declaro... ¿Y tú? ¿Vas a seguir el guión o vas a tomar tus propias decisiones? Spoiler, Magna está tremendamente buena. ¡Athletic! ¡San Carlos! ¡Alba Athletic! Apa? Kaixo? Nungo zara? Bilbokoa. Hemen Zuitzan, eskola batean gaztelera irakasten. Hau Athletic. Apa? Nungo zara? Bien, venezolano.
Bueno, vivo en Zurich y vine a ver al Athletic. Bueno, el equipo de mi vida, ¿no? ¿Cómo? Bueno, mi familia, mis abuelos son vascos de Bilbao. Mi tío jugó en el Athletic de Bilbao, Gerardo Bilbao. Aupa Athletic. Sí, somos suizos, estamos de Berna, de capital de Suiza, y estamos Athletic Sales por toda la vida. ¡Aupa Athletic! Creo que sí, bueno, vivo en Berna y he venido a San Galen para ver. Sí. Desokoa, bai. Baina, eskaduna kapoia, berdea, du. Argi dago. Ba, lan egiten Zuritzen. Eta, bueno, etorri gara pizkat talde ikustera. Aupa Athletic! Uda honetan gozatu Kutxabank online maileguekin. Aire zabalean. Zure mailegua erraz eta azkar online bankan edo Kutxabank apean. Kutxabank online mailegua. Impatience is a virtue. Advanced Japanese phrases. Michio kirihiraku. Make way. When you know what you want, waiting isn't an option. New Balance. We got now.
Bueltan gara dagoeneko Jaun Andreok Winter Tourretik. Hortxe dituzue Dinamoko jokalariak azken beroketala lanak egiten ematen du Mircea Lucheskuk taldea erabat aldatuko duela bigarren zati honetan. Ea ikustirik dugun zer jokalari zelairatzen dituen Ukraniarrak eta gerora izango dizkizuegu nortzuk diren oraingoan zelaian dauden jokalariak. Momentuz Atletikekoak aldageletan mantentzen dira, bero egiten du Winter Tourren. Ikusi da lehen zatian minutuek aurrera eginala, kosta egiten zitzaiela erritmoa mantentzea jokalariei. Lehen estan dugu denboraldi aurrean gaudela, hau erritmoa hartzeko partida dela, eta oraindik ere fisikoki, batez ere Atletikeko jokalariek fisikoki asko hobetu behar dutela denboraldi aurreko bigarren partida, baino ez dute Marcelino García Toralen mutilek. Ez da bezala, ikus bezala, oraindik ez dira zelairatu, partida serioa jokatzen ari dira. Gaur berdez doazen mutilak, aurreko partidan lehenengoan Sangalen aurkakoan gehiago kosta izan zitzaien erritmoa hartzea, 2-1 galdu zuten Marcelinoren mutilek partida hori. Hala ere, jokariek bai, entrenatzaileek izan zuten inoiz ez dela gustagarri galtzea, baina garrantzitsuena erritmoa eta sentsazioak hartzea zela. Hortxe dituzue berdez doazen mutilak berdegunera irteten. Iñaki Williams eta Nico Williams anaiak arituko dira bigarren zati honetan. Iñaki kapitain lanetan izango dugu. Atletikek ere aldaketak egin ditu bigarren zatian. Ea ikusterik daukagun nortzuek ostatuko duten 11koa, gerora izango dizuegu. Ematen du taldea erabat aldatu duela Marcelinok, atean Jokin Ezkieta izango dugu. Gerora erdian Núñez eta Gerai, eta ematen du guztiak Raúl García salbu aldatu egin dituela Asturiarrak. Ea kokatzen diren, eta orain izango dizuegu zein den Atletiken 11koa. Atean Jokin Ezkieta, eskerretik eskubira Lekue, Gerai, Núñez eta Ander Kapa euskarri lanetan, Dani García eta Unai López eskerregala, Nico Serranorentzat eskuin egala, Nico Williamsentzat aurrelari lanetan bigarren zati honetan. Iñaki Williams eta Raúl García jarri ditu Marcelino García Toralek. Arazo gehiago dauzkagu Dinamoko jokalariak kokatzeko, behin eginda izango dizkizuegu nortzuk diren. Guk ere arazoak izango baititugu Ukraniarrak kokatzeko. Hala ere, jakin badakigu aurrelari lanetan Levnev izango dutela, eta Eskurin ere bertan dagoela. Hortxe duzue gizon puzka hori, Eskurin 80. zenbakiarekin. Epaiak txistua jo berri duenean bigarren partea, bigarren zatia martzan da dagoeneko Suitzatik. Atletik baloia kontrolpean, luze jokatu du orain Núñezek, gaina hartu diote Iñaki Williamsi, alare falta egin diote Atletikeko aurrelariari. Dani Garziak baloia jokoan jarri berri duenean Unai López, eskuinetik jokatuko du Ander Kapak, Portugaletekoak zela jardiko marra pasa berri duenean, barrutik jokatu du Raúl Garziarekin, baloia sakonean Nico Williamsen bila, Vitali Mikolenkok baloia kanpora bidali duenean. Ongi irten da bigarren zatira Atletik, kornerra izango du bigarren zatia hasi bezain laster, jaurtitzaile lanetan honako honetan. Nico Serrano, bi besoak gora gazteak, eskerrez egingo du jaurtik eta Nico Serranok. Alas egin du baloia aria txikiaren bila, Indartxu Busman.
Luze atera du Busanek, kontrasoa bideratu nahi du Dinamo Kievek. Alexander Koroev atzera jokatu du Koroevek. Baloia Atletiken aldeko izango da. Baloia jokoan jarri duenean Iñigo Unai Lopez eskuinera jokatu du Ander Kaparekin. Ander Kapak barrurantz egin nahi izan du, barrutik jokatu du Niko Serranorekin aldatuta orain. Baloia galdu du borrokan orain indartsu Raul García, baloia berreskuratu du Naparrak. Atletikek jarraituko du erasoan eskerregaletik orain Nico Williams, barrurantz egin du Nico Williamsek. Penalti askatzen zuten Atletikeko jokalariek halakorik ez du adierasi. Epaile jaunak oso gertu zegoen jokaldi horretatik gaurko epailea Mirel Turkez eta ez du penaltirik ikusi. Popov eskerra jokatu du Mikolenkorekin. Berriz ere Popov arrisku hartuz barrutik Sabanovekin. Eskuinetik Karabaev, luze jokatu du Karabaevek, Levnevek ez du asmatu kontrola egiterako orduan. Atletiken aldeko alboko sakea izango da, indartsu orain Sidortxuk, atzera jokatu du Popovekin, eskerretik Mikolenko. Sidortxuk. Sabanov, Sidortxuk bera baloiarekin berriro ere. Ezkerra jokatu dute Popovekin. Mikolenko, ongi presioan. Atletikeko jokalariak, orain eskuine galera botata. Nico Williams ikusten dugunean, presioan Iñaki Williams. Arrisku hartuz orain Dinamokoak. Sidortxuk, atzera jokatu du Busanekin. Presioan. Hau orain, Niko Serrano gainetik kendu du baloia Busanek. Buruz saiatu nahitzen Ander Kapa, ez dira ongi ulertu Eskapa, ez da Núñez ere. Dinamoren aldeko alboko osake izango da. Sakonean pasea Levnesentzat, abantaia guzti Atletikeko jokalariak zuten. Luze jokatu du Jokin Ezkietak, indartsu orain Niko Serrano alare ez du baloia jeisterik lortu. Sidortzuk, zentzua jarri nahian, kapitaina, atzera jokatu du Busanekin. Popoven laguntza zeukan Busanek, alare luze jokatzea. Erabaki du, ez du ondo jo baloia Busanek, alboko sakea izango du alde Atletikek. Jokatu du lekuek, bertan Raul García dago erdirak eta Raul Garcíak mantxo Busanen eskuetara. Eitxe egin du atezainak, jokaturik atera nahi du baloia Dinamo Kievek. Karabaev presioan Niko Serrano, barrutik jokatu nahi izan du Basadenekin. Falta egin diote Basadeni. Baloia zelai erditik gertu, jokoan jarriko du Dinamo Kievek. Busan, eskuinera jokatu du Sabanovekin. Baloia berreskatu du Unai Lopezek. Kontrolean ongi Iñaki Williams jaurtik eta Iñaki Williamsek Sabanoven gorputzean jo du kontosorain kontrasoa bideratu nahi baitu. Dinamo Kievek falta argia egin du orain. Unai Lopezek Levnevi eginiko falta taktikoa deritzon horietakoa ezin zuen Levnevek kontrasoa bideratu. Unai Lopezek ez zuen olakorik nahi, atzetik etorrita falta argia egin dio aurrelariari. Sidortxuk atzera jokatu du Popovekin, Euskarrien partera sartu da Sepelev. Presioan ongi orain
Atletikeko jokalariak luze jokatu dute orain. Eskurririnen bila, aldi oso orain Unai Núñez. Buko sakia izango denean. Dinamoren alde. Nikolenko. Atzean bizkarrean Mirsea Lutzesku daukanean. Ez du argi ikusi aurrera jokatzea. Atzera jokatu behar izan du Popovekin. Sabanov. Presioan Raúl García. Karabaev. Keinu egin du Niko Serranoren aurrean. Berriro ere Sabanovekin jokatu duenean Sapolev. Barroi atzetik alderik alde mugitu zerain Dinamoko jokalariak. Atletik presioan ongi. Barrutik, sirrikiturik, ustea eragotziz, jokatu nahi baldin badute, egaletatik jokatu dezatela. Anderkapak jarriko duenean, baloia jokoan. Motzean jokatu du Dani Garziarekin, Kapak atzera jokatu du Núñeztekin, honek Jerai aurkitu bakarrik. Jerai Alvarez. Taldekidei mugimendu eske, ez du argi ikusi, eskerrez, jokoaren ekimen aldatu nahi izan du. Ez da gutxigatik heldu Gerson, baloia berreskoa dute, eskerretik erasoan Gerson. Kontuz jokalari hau benetan abila baita. Erdiraketa bigarren zutoinera Gersonek atzera utzi diote baloia Levneti. Area barruan Levnev. Eskuinera jokatu du Basedinekin, honek atzera jokatu behar izan du. Barrutik Sidortxuk. Berrerek etziora. Atzera jokatu du honek. Sabanovekin, Sidortxuk. Aurkari zinguratuta zegoen kapitaina, alare ataka horretatik irtetea lortu du Sepelev. Altxa du Sepelev, jokaren ekimena guztiz aldatu nahi izan du. Gersonen bila, dena kontrolpean zeukan. Anderkapak, pase hori luzegia zen. Ezin zen heldu, inola ere Gerson. Atzera jokatu du Anderkapak Unai Lopezekin, baloia gora Unai Lopezek, buruz. Estu ongi neurtu Raúl Garziak, Gerson, baloia berreskuratu du Nico Williamsek, atzera jokatu du Jokin Ezkietarekin, presioan orain Eskurruin. Gainetik kendu nahi izan du baloia Ezkietak, Sidertxukek baloia jeitsi duenean, Sepelev. Ezkerra jokatu du Gersonekin, Nikolenko. Barrurantz egin du Nikolenkok. Jokoaren ekimena erabat aldatu du Karabaeventzat. Eskuinetik saiatuko dira orain erasoan Dinamo Kiebeko jokalariak. Sabanov atzera pasea Busanentzat. Arrisku hartuz orain Dinamoko jokalariak. Pixkat labur geratu zaio pasea Besedini. Atletiken aldeko alboko sakea izango da. Ikus dezakezuen bezala Armaian nahiko jende gutxi. Gaurkoan hiru dituzue hor Atletikeko kamisetak dituztela soinean. Bien bitartean Iñigo Lekuek baloia jokoan jarri duenean atzera jokatu du Dani Garcia, kontrolean arasoak Unai Núñezentzat, eskuinetik Anderkapa, Gerson presioan ongirten dira ataka horretatik. Nico Williams erasoan barrutik jokatu nahi izan du Unai Lopezekin, barrutik baloia berreskuatu dute Sidortxuk. Atzera jokatu du Nikolenkorekin, presioan Nico Williams gainera. Etorri zaio Nico Williams. Sidortxuki bizkorra da oso Williams anaietan txikiena. Alboko sakea izango du alde Dinamo Kiebek. Estatiko 10 minutu bete berri direnean momentura arte aldaketarik ez markagailuan. Atletikek huts, Dinamo Kiebek huts. Aginduak emanez, Marcelino etengabean, Anderkapak baloia jokoan jarri duenean. Atzera jokatu du Unai Lopezekin, honek Unai Núñez aurkitu du. Eskerrean Jerai zeukan, barrutik Dani Garziarekin jokatzea erabaki du Núñezek, orain bai, Jerai Alvarez. Eskerrean Iñigo Lekue, partida bietan eskerrera botata jokatu behar izan du Iñigo Lekuek. Ekin duzue, baina ebakuntza egin beharko diote Juri Bertxiterik, hori geroago kontako dizuegu, aria barruan sartzen baitzen
Nico Williams mantxo egin du jaurtik eta oso behartua iritsi da. Nico Williams hala ere bigarren zatiko lehen gol aukera Nico Williamsek izan du. Uste jokatu du Busanek, kontrolean arazoak Gersonentzat, alare baloi hori ez da irten azkenean baietz. Ematen du Atletiken aldeko alboko sakia izango da. Esaten ari ginen, bezala eskerregalean kokatzen ari da. Inigo Lekue bertan egon behar zen. Juri Bertxitxe, alare, jasko denboralditik, pubiseko arazoak eraman izan ditu Juri Bertxitxek, fisikoki ez da egoera honean egon, hasiera batean eramakiztuten ebakuntzarik ez zuela behar lasaitasunez eta oporrak tarteko pubiseko arazoriek atzean utziko zituela Juri Bertxitxek ez da ala izan, eta azkenean hilak 22an, hau da, datorren ostegunean Parisen ebakuntza egin beharko diote Juri Bertxitxeri. Ez dira albiste honak horiek Marcelinorentzat. Juri oso jokalari garrantzitsua izan baita Marcelino García Toralentzat. Halare, hilabete pare batean behintzat berdegunetik kanpora egon beharko da Juri Bertxitxe, eta horren ondorio da ezkerregalean ikustea Inigo Lekue. Halare, ezkerretik ondo moldatzen den jokalaria da, ez da lehen aldia posizio horretan jokatzen duena Inigo Lekuek, potentzia handiko jokalaria da, eta egia esan nahiko ongi moldatzen da ezkerregal horretatik. Busanek luzean jokatu duenean ez da eskuruin heldu, baloia oso askar berreskuratu du Atletikek. Unai López Ander Kaparekin jokatu du. Honek atzean Unai Núñez aurkitu du, berriro ere Unai López. Gerai Alvarez, orain presioan atzean dagoena Dinamo Kiev da. Unai López burua altxadu Donostiarrak, baloia luzean Iñaki Williamsen bila, ez dago jokos kanpokorik, bularrez kontrola Iñaki Williamsek, kornerra behartu duela ematen zuen, azkenean ematen du baloia aukitzen azkena Iñaki Williamsela, ateko sakea izango du alde Dinamo Kievek. Ongi mugitu da Iñaki Williams, bularrez kontrola ongi egitea lortu du. Gerora erdiraketan ez du asmatu Williams anaietan nagusienak. Zelai erdian baloia berreskuratu duenean Dinamo Kievek, barrutik Letnev ez da heldu, adi orain Gerai Alvarez. Unai López oinaren kanpoko aldeekin aurkitu du Ander Kapak, karrila dauka Ander Kapak aurretik, baloia sakonean nahi zuen Williamsek, barruantz egin du Ander Kapak, baloia babestu nahi du Nico Williamsek, alaxe egin du, kornerra izango du alde Atletikek, bigarren zatiko bigarren kornerra. Jaurtitzaile lanetan lehengo berbera Nico Serrano, esker fin-fina daukan arrobiko jokalaria. Itxita atera du lehen da bizikoa, ea bigarren hau nola jaurtitzen duen. Zabalago gutxigatik, baina ez da heldu baloi horretara Unai Núñez. Bihartua iritsi da Unai Núñez. Baloi horretara ez du baloia ongio. Orain Atletikek aldaketa egingo duenean Raúl García aulkioirako bidean, bere tokian beste gazte bat, Oier Zarraga zelairatuko da. 60 minutu eman dizkio gaurkoan Marcelinok Raúl Garziari, orain berdegunera irteten Oier Zarraga. Aurrekoan ez zituen minutuak izan, arazoekin heldu zen aurre denboraldira Oier Zarraga. Belauneko arazoak izan zituen aurreko denboraldian, ebakuntza ere egin zioten Oier Zarraga gazteari. Konfiantza behar du, minutuak behar ditu arrobiko jokalari gazteak, konfiantza emango dio gaurkonetan Marcelino García Toralek. Hortxe duzue Oier Zarraga, Dani Garziaren alboan kokatuko da, ematen du aurrera pausotxoa emango duena Unai López izango dela. Beraz, ematen du sistemare aldatuko duela Marcelino García Toralek, lau atzelari euskarri bi, 3 lerro bat,
eta aurreri lanetan Iñaki Williams kokatu dituela entrenatzaile asturiarrak. Bierzarraga bere gorputzaren bueltardia mandu, lehen ukituan jokatu nahi zuen Iñaki Williamsek, arazoan izan ditu pasean Dani Garziak, are baloiak Atletiken aldeko izaten jarraituko du, berriro ere ongi orain Iñaki Williams, jokagaren norabide aldatu zurain Oiarzarraga, kontrolan ongi Niko Serrano barruan zegin du, Unai Lopezekin jokatu du, gainera etorri zaio Sidortxuk, baloia berreskuatu du kapitainak, oso atxean sartun da orain Dinamo Kiev, oso adi berriro ere Unai Núñez baloia berreskuatzeko orduan. Partidan erabat sartun da Marcelinoren mutilak, gutxi irauten dio baloia betzak. Dinamo Kievi oso sartuak daude jokalariak partidan, alare falta egin diote orain zelai erdian Volodymyr Shepelevi. Sabanov eskuinera jokatu du Karabaevekin, baloia betza nahi du orain Dinamo Kievek baloia oinetan izan nahi du. Atletikek lapurtu dio azken minutuetan baloia betza, berriro ere berreskuratu nahi du baloia betza hori Mirsea Lutxeskuren taldeak, eskerratik Mikolenko. Ez du argi ikusi aurrera egitea atzera, jokatu du Shepelevekin. Berriro ere Sabanov baloiarekin, atzeko lerroan baloia ukitu nahian Lutxeskuren taldea. Popov, atzera jokatu du honek Buxanekin. Ez dauka inolako presiorik, espresarik. Georgi Buxanek azkenean gora jokatzea erabaki du, Mikolenkorekin jokatu du, kontrola bularrez ongi Mikolenkok, presioan handerkapa dauka, bueltardia eman du Mikolenkok, Gersonekin jokatu du, gainean zeukan Unai Núñez, birrieri oso adi Unai Núñez, defentsa lanetan gain hartuz, aurrelari guzti aurre hartu die momentura arte, bere taldearen aldeko alboko sakea behartu du, handerkapak jarriko du baloia jokoan. Luze jokatu du Portugaletekoak, baloi horren bila joan nahi zuen Iñaki Williamsek, metroak irabazten pixkanaka Atletikeko jokalariak. Eskuinetik beste alboko sake bat izango du Atletikek, berriro ere handerkapak jarriko du baloia jokoan. Metroak atzeratu zurain. Handerkapa, mugimendu eske Portugaletekoa. Motzean baloian ez zuen Nico Williamsek, barrutik baloi horren bila etorrita Oiarzarraga, horpoz jokatu nahi izan du, sorte aldeko izan du orain Atletikek. Iñaki Williams, ongi gurutzatu da orain Popov, Gerson, barrutik jokatu du Levnevekin, ongi eman du bueltardia Levnevek, bere taldearen aldeko falta atera du. Ez dauka denporari galtzeke Popovek, Nikolenkorenki jokatu du Shepelev, barrutik pasea Levneventzat, berriro ere gain hartu dio orain Dani Garziak, indartsu oso Atletikeko jokalariak bigarren zati honetan intentsitatea igo dute Marcelinoren mutilek, partidan oso sartuak daude. Gustora egongo da Asturiarra, ere taldean minutu hauetan erakusten ari den irudiarekin. Horretiaz, Williamsi egineko falta adierazi du epaile jaunak, baloia Marcelinok pasa dio handerkapari, eta honek dagoeneko jokoan jarri du. Unai Núñez atzera jokatu du Gerai Albarezekin, presioan bakarrik Eskurgin. Núñez eskuinean kapa aurkitu du bakarrik, burua etxadu Portukoak. Gersonen presioa aztukan, atzera jokatu du honek Núñezekin. Eskerrean Gerai Albarez, Eskurrin presioan, ez du ongi jo baloia eskerrez, baloia berreskuratu dute Dinamoko jokalariek, sortea lagun orain Ukrainiakoek. Popovek idatuko du beste eraso saiakaldi bat. Gersonen kontrola ona, horrean handerkapa dauka, indartsua da oso handerkapa, hala ere Gerson ez da atzean geratzen den horietakoa. Ongi etxudu baloia Niko Serrano, kalare epaiaren ustetan besoaz lagundu da
jokalari nafarra, erasoan orain eskuinaldetik Dinamo Kiev, Niko Serranov berak berreskatu baloia, barrutik jokatu du Unai Lopezekin, lehen ukituan Oier Zerraga aurkitu du Unai Lopezek, Dani Garziak jokoaren ekimena eskuinaltza aldatu nahi duenean, Iñaki Williams eskuinaldera botata, erdirak eta Iñaki Williamsek ez da iritsi, Unai Lopez bakar iztegoen area barruan, Iñigo Lekue errematea egitea lortu du, deustukoak alare ez du baloia, ongi jo baloia lekutara bidali du, Iñigo Lekuek bakarrik zegoen baloia hobeto jeisteko denporazukan. Iñigo Lekuek alare askar jotzea erabaki du eta jaurtiketa horrek ez du berak nahi zuen norabidea hartu. Metroak aurreatzen orain presioan Atletik. Ongi dago partidan, bolada honean sartua dago. Dinamok ez du bere ritmoa aurkitzen eta hori baliatu nahi dute Marcelinoren mutilek partidan aurretik jartzeko. Eskerretik Mikolenko, barrutik jokatu du Sepelefekin. Berriz ere Mikolenko, Popov. Barrutik jokatu du kapitainarekin, Sidertxukekin. Jokoaren ekimena erabat aldatu du eskuinalderantz, Sidertxukek kontrolean, ongi orain Karabaev, barrutik jokatu du Levnefekin. Berri ere Karabaev. Orain bai eskuinera jokatu du Basadenekin. Berriro Karabaev, ongi kokatuak Atletikeko jokalariak. Popov. Sabanov. Ongi orain baloia jeisten, Eskurgin. Sidortxukekin jokatu du, eskerretik Mikolenko. Gersonen laguntza zeukan, are barruan egitea erabaki du Mikolenkok. Sidurtzekin jokatu du. Jokoaren ekimena aldatu du. Kapitaina kontrola ongi Karabaev. Atzera jokatu behar izan du berri ere Sabanovekin. Eta honek berri ere Popovekin. Aurrera jokatu du Popovek, Gerson kontrolen estu asmatu. Gersonek baloia berreskuratu du Atletikek, Unai Lopez indartsu orain. Sarreran, Sepelev, falta argia izan da, alaxe adierazi du. Epaile jaunak bertatik oso gertu zegoen. Turkes jauna, Unai Lopezi eginiko falta adierazi du. Unai Núñez, Kiraiekin jokatu du. Berriro ere Unai Núñez, eskuinean Ander Kapak, Gerson presioan, luze jokatzea erabaki du. Ander Kapak, luzean, nahi zuen baloi hori. Ander Kapak, adiz zegoen. Popov, atzetik landuko du jokalde orain. Busanek, Mikolenko. Atzerantz baloia, Popoventzat, berriro ere Busan. Arrisko hartu orain Sepelev area barruan, presioan indartsu Oier Zerraga, eskerrean Mikolenko aurkitu du, metroak aurreatzen orain Atletik, ongi irten dira ataka horretatik, Kievekoak, Leznev, eskuinetik Karabaev bauka. Kontuz orain arrisko egon bai daiteke, jokoaren ekimena eskerrera aldatu du Gersonari hartzean, ongi orain berriro ere Unai Núñez defentsa lanetan. Kanpora irtetzeko agindua emanez Jokin Ezkieta. Sidortzuken jaurtik eta buruz urrundu du arriskua. Unai Núñezek, Leznefek baloia jeitsi berri duenean erasoan jarraituko du Dinamo Kievek. Ez du bat ere argi ikusi Leznefek, atzerantz pasea alare eskuinetik erasoan jarraituko du Karabaevek. Pasea atzeran Ketziorentzat, berri ere Leznef, Ketziora. Karabaev. Berri ere Leznefekin jokatu du Sepelev. Eskuinera jokatu du Karabaevekin, eazte egiten duen Karabaevek. Atzera jokatu du berriro Ketziorarekin. Ongi Atletikorai metroak irabaziz, are hartzea pixkat, atzean utziz presioa pixkat gorago bideratuz. Sepelev, barrutik jokatu du Sidortxukekin, epaileak partida eten berri duenean, ea zer gertatu den, lurrean minartuta daukago ematen du Unai Núñez dela lurrean minartua dagoena. Lehen aurretiaz Sidertxuken jaurtik eta buruz desbideratu du Unai Núñezek sekulako kolpea hartu du eskerraldeko atzelariak, orain medikoen laguntza behar du Unai Núñezek, bien bitartean Marcelino Dani Garziari aginduak emanez.
ematen du Atletikek aurrera pausotxo bat eman duela bigarren zati honetan. Ongi daudela kokatuak zelaierdian, ongi elkar ulertzen dutela bai Zarragak, bai Unai Lopezek, baita Dani Garziak berak ere. Bien bitartean ura edateko aprobetxatu dute etenalditxo hau. Jokalariek sutundu egingo da orain Unai Núñez. Lehen begibistan behintzat ematen du ez duela partidan jarraitzeko inolako arazorik izango Unai Núñezek. Berdegunetik irten beharko da erdiko atzelaria. Medikuek hartatu dute, baloia jokoan jarri bezain laster, hortxe duzue, barrura sartzeko agindua eman dio epaile jaunak. Beraz, Atletikek dagoeneko 11 jokalari ditu berdegunean, erasoan orain Dinamo Kiev, Popov. Sabanovekin jokatu du, zelaierdik marra gainditu berri du Sabanovek, Karabaevekin jokatu, lehen ukituan Karabaevek. Eskruinekin jokatu nahi zuen, aurrelaria ez da iritsi, baloi horretara, Eskruin bera presioan, luze jokatu izan du Unai Núñezek berak. Bularrez jaitsi du baloia, Karabaevek, Ketziora. Ketziorak sortea lagun izan du, Levnevekin jokatu du Karabaev. Atzena jokatu du honek. Levnevekin, jokoaren ekimena erabat eskerrera aldatu du honek. Nikolenko Gerson aurkitu du, aurrean Anderkapa dauka, Gerson eta Anderkapa nor baino nor iskin egin dio aurrelariak. Atzera jokatu du gerora Sepelefekin, orain Nikolenko da baloia duena. Presioan Nico Williams barrutik jokatu du Ketziorak. Sidorchuk, Gerson berriro ere baloiarekin. Barrutik jokatu du Nikolenkorekin, Sidorchuk. Einu egin du ongi sartu nahi zuen baloia barrutik, adiz zegoen beste behin ere Unai Lopez, Unai Núñez parkatu. Baloia Ukrainarren aldekoa da hala ere, erasoan jarraitzen dute Mircea Lutzeskuren mutilek. Gerson barrurantz egin du, erdiraketa, egoera erabat kontrolpean zeukan. Inigo Lekuek baloiari pasatzen utzi dio. Ateko sakea izango du alde Atletikek. Presioan altu orain Dinamokoak, gorputza baliatu nahi izan du. Anderkapak, Gersonek falta egin dio Anderkapari. Núñezek jarriko du baloia jokoan, azkenan ez ematen du Portugak egingo duela Anderkapak. Alaxe egin du, Jerai Albarezekin jokatu du, arazoak izan ditu kontrolean Jerai Albarezeke. Alare baloia oinetan dauka oraindik ere Barakaldokoak. Unai Núñez, presioan Eskurin, luze jokatu du Nico Williamsen bila, ongi moldatu da Mikolenko baloia kanpora bidaltzeko. Esa dauka orain Iñaki Williamsek, Anderkapari baloia pasa dio, Anderkapak dagoeneko baloia jokoan jarri berri duenean, barrutik Dani Garcia, Unai Lopezekin jokatu du, Unai Lopezek bakarrik aurkitu eskuinean, Nico Williams zeinen ongi joan den, Nico Williams erdiraketa, kontu saria barruan jarraitzen baitu Iñaki Williamsek, baloia aterako du Sepelefek, ongi orain, Atletik erasoan metro batean atzean utzi du. Nikolenko Nico Williamsek gerora aldaratze luzea. Iñaki Williamsi suertatu zaio eta Williams anaietal nagusiak ez du asmatu. Atzetik jokatzen orain Popov. Partidako azken 15 minutuetan sartuak garenean momentuz aldaketarik ez markagailuan. Eskerretik Mikolenko erazoan. Barrutik jokatu Sidortxukekin. Erasora doa Karabaev. Metroak ditu aurretik
Atzelariak ez du kontrolean asmatu, gerora luze joan zaio, adiz zegoen Gerai Alvarez kontuz orain kontrasoa bideratu baitezake Niko Serranok, pasea eskerraldean lekuaren bila, Unai Lopez lehen ukituan, Williams aurkitu du, eta Iñaki Williamsen gola Jaun Andreok. Partidako 76. minutuan kontrarasoa baliatu du Iñaki Williamsek Athletic aurretik jartzeko oso ongi landutako jokaldia. Athleticen partetik luze joan zaio kontrola, Karabaebi gerora oso toke gutxian kontrarasoa antolatu dute Athleticeko mutilek. Serranok hasi du gerora lekueri pasadio, lekuek bakarrik aurkitu du Unai Lopez eta honek sekulako pasea eman dio Iñaki Williamsek, eta Williamsek oraingo honetan ez du parkatu. Winterthurretik Jaun Andreok, Athleticek bat, Dinamo Kievek huts. Hortxe duzue golegilea Iñaki Williams, denboraldi aurre oso garrantzitsua berarentzako. Ez zuen iaz denboraldirik onena izan, aurrera pausua eman nahi du, berak badaki. Hori baino gehiago badela kapintain lainetan ere badago. Eta oso ongi hasi du momentura arte behintzat denboraldi aurrea. Marcelinoren taldeko lehen golegilea da Iñaki Williams. Pasaden partidan bere atean egin zuen gola Sangalenek, gaurkoan Iñaki Williamsek ez du parkatu. Bien bitartean aldaketa egin du Dinamo Kievek. Eskruin joan zaigu aulkira, ea ikusterik daukagun zein den, zeleratu berri den jokalaria. Busanek luze jokatu duenean, dagoeneko baloia borrokatzen Niko Serrano, Karabaev atzera jokatu behar izan du Sabanofekin. Presioan altu orain Athleticeko jokalariak, Sepelev. Ongi irten dira ataka horretatik, Karabaev. Barrutik jokatu nahi izan du Sidortxukekin, ez da kapitaina heldu. Baloi horretara, Athleticek atzetik landuko du jokaldia. Gerai Alvarez barrutik jokatu du Unai Lopezekin. Herri Unai Lopez baloiarekin, atzera jokatu du Gerai Alvarezekin. Ander Kapa Gerson aurrean dauka, atzera jokatu behar izan du Kulak orain presioan zelairatu berri den jokalaria, Kulak. Jokin Ezkieta atzera jokatu du Gerai Alvarezekin, eskerretik Inigo Lekue, Dani Garzia kontuz orain aurkariz inguratuta baitzegoen Zumarragakoa, bikain irten da ataka horretatik Dani Garzia. Jokin Ezkieta orain inolako presarik gabe, Kulaken presioa gainean dauka Jokin Ezkietak, gora jokatzea erabaki du, ez da baloi horretara iritsi. Iñaki Williams alare baloiak zurigorra izaten jarraituko du. Niko Williams hartzean eskuinera jokatu du Serranorekin, Niko bien arteko konexioa, Serrano aria barruan sartu da, barruantz egin du. Atzean Zarraga bakarrik dauka, jokoaren ekimena eskerralderantz aldatu nahi zuen, Oier Zarragak dagoeneko Dinamoko jokalariak defentsalanetara bueltatuak ziren. Aukera ona izan du oraingo honetan Athleticek. Alboko sakea izango da orain Dinamo Kieven alde. Karabaevek jokoan, baloia jokoan jarri duenean, Popovek gidatuko du beste eraso saiakera bat. Georgi Busan, eskuinera jokatu du Sabanefekin. Eskuinean Karabaev. Rutik jokatu du honek, Bantukekik baloia atzerak etziorarentzat. Popov, barrutik aurkitu du Sidortxuk. Gersonen laguntza zeukan, eskerrera jokatu du Mikolenkorenkin. Hain ematen du egales aldatuak daudela. Niko biak, Williams eskerretik daukagu. Serrano eskuinaletik, kontuz erasoan. Ari baita Dinamo Kiev, eskerretik Mikolenko. Aurrean Gersonen laguntza duka. Erdirak eta eskerrez, bere burua lurrera botata buruz urrundu du arriskua Gerai Alvarezek. Baloia bildu du Iñaki Williamsek, ez dauka taldekiderik bertan. Erasoan jarraituko du Mirsea Lutxeskuren taldeak. Mikolenko
Eskerra jokatu du Gersonekin, aurrean Ander Kapa dauka. Atzera jokatu behar izan du Gersonek. Popov, Sepelev, Sidortxuk. Bueltardia eman du Sidortxukek, eskerra jokatu du Mikolenkorekin. Presioan ongi Niko Serrano, kontuz orain sortea. Bizkarra eman baitio Oierzarragari, presioan. Ander Kapa berandu iritsi da Portugaletekoa, Gersoni eginiko falta adirazi du epaileunak. Eta horrez gain kolpea hartu du aurpegian Ander Kapak. Kontuz falta, arriskutsua izan baitaiteke. Levnevek jarriko du baloia jokoan. Esian jokalari bakarra jarriko du Jokin Ezkieta. Niko Serrano izango da esian jarriko duen jokalaria. Eskerrez Levnevek jarriko du baloia. Kontuz arriskutsua izan daiteke eta baloia bigarren zutoinera, arriskua urrundu du lehen zutoinean Unai Nuñezek aldaratzeak. Hala ere Ukrainarren aldekoa izaten jarraitzen du. Sidortzuken beste erdiraketa bat, oso pasatau bigarren zutoinera, Levnev ez da iritsiko, ongi defendatu dute oraingoan zurigorriek. Presarik gabe orain Ander Kapa baloia jokoan jartzeko, ongi moldatu dira defentsalanetan. Gaur berdez, doazen mutilak, bi aleginetan urrundu dute arriskua, orain Kulakek falta egin dionean Unai Nuñezi eta horrez gain txartel horia ikusiko du Dinamo Kieveko aurrelariak 81 garren zenbakiak hortxe duzuen gizonak Kulakek. Ez dago bat ere adoz. Aurrelaria erabaki horrekin, epaia oso gertu zegoen jokaldi horretatik. Lurrean minartua dagoenean, Unai Nuñez kolpeak jasotzen ari da. Gaurkoan, erdiko atzelaria. Marcelino, adi partida jarraitzen. Ez zaio gustako bere jokalaria lurrean ikustea. Gura dateko aprobetxatzen orain. Unai Nuñez, alare, erdiko atzelariak ez du inolako arazorik izango partidan jarraitzeko. Barkamena eskatu dio Kulakek, partida dagoeneko jokoan da. Unai Nuñezek berak aldatu nahi izan du jokoaren ekimena, pase ez da hona izan, ez du kontrola egiterik lortu Iñigo Lekuek erasoan. Hasiko da orain Dinamo Kiev. Kulaken pasea txarra izan da, baloia berreskuatu du Niko Williamsek. Horpoz jokatu nahi zuen Unai Lopezek, kontuz erasoan orain Dinamo Kiev are artean. Levnev atzera jokatu du Sidortxukekin. Honek eskerrean Mikolenko aurkitu du. Gerson, eskerre galera guztiz itxasita. Oso ongi berri ere Ander Kapa defentsa lanetan. Oso adi, bigarren satian zehar. Ander Kapa aurkari zitalazukan aurrean Gerson. Momentuz behintzat ongi moldatzen Portugaletekoa. Gerson motzean lotzeko. Ketziora. Eskerra jokatu du Popovekin. Kontrolean ongi Popov, luze jokatzea erabaki du. Baloia Levneven bila, abantaia guztia Jokin Ezkietak zeukan. Indartxu irten da atarrabikoa. Baloia dagoeneko jokoan jarri du Gersonek. Sepelev, Sidortxuk, presioan. Dani García ongi irten da ataka horretatik kapitaina, berriro ere Sidortxuk baloiarekin. Atzera jokatu du Ketziorarekin. Eskuinean Karabev dauka, horrekin jokatu du. Luze jokatu du Levneven bila, Kulakek baloia itxi du. Eskuinean Bantuk. Kontuz arriskutsua baita Bantuk. Sepelev. Pasea sakonean nahi zuen Bantukek, buelta erdia eman du Sepelevek, orain bai Bantukekin jokatu du, eskerrez keino egin du, atzera jokatu du Levnevekin. Sidortxuk, presioan, oso atzean sartu da orain Atletik. Eskerretik Mikolenko, Sidortxuk. Alderik alde baloia mugitzen orain Dinamoko jokalariak. Karabaev, pasea sakonean Levneventzat, ez da iritsiko Dinamoko 17. Zenbakia, bere taldekideak txalotuz orain Jokin Ezkieta posik taldekideak egiten ari diren esfortzuarekin.
Inolako presarik gabe nafarra, baloia jokoan jartzeko. Ematen du bestuela, arriskurik hartu nahi Jokin ezkietak, taldekideak bildu ditu. Luze jokatuko du atarrabikoak. Hortxe duzue Jokin aginduak emanez, baloia Winterthurreko zerura bidaliko du, alaxe egin du. Baloi horren bila Iñaki Williams gain hartu dio Popovek, alare presioan orain Unai López eta Niko Serrano, falta adieraziko diote Antiguokoari, Donostiarrari, Unai Lópezi. Sernolako asistentzia banatu dion Iñaki Williamsi, kalitate ikaragarria duen jokalaria da. Unai López, eta hori erakutsi egin du pasean. Sepelev, ongi jokatu du Levnefekin, metroak atzeratu du Levnef. Ezkerrean Mikolenko dauka, berarekin jokatu du. 80 iristeko 3 minutu eskaz geratzen zaizkigunean Jaun Andreok gogoratu 76 garren minutuan Iñaki Williamsek egin duela momentura arte partidako gol bakarra dena. Kontrasoa baliatu du Atletikeko aurrelariak bere taldea markagailuan aurretik jartzeko. Popov, eskuinera jokatu du Ketziorarekin. Sepelefen laguntzazukan presioan ahul orain Iñaki Williams, atzera jokatu du Bantukek, Sepelev, jokaren ekimena eskerrera bideratu nahi du. Mikolenkoren kontrola ona, gainera etorri zaio Ander Kapa, partida oso serioa jokatzen Portukoa, luze jokatu nahi izan du Niko Serranorekin, Niko Serrano berriro ere eskuine galera botata, presioan orain Unai López, Ketziora, keinu egin du Ketziorak, presioan Iñaki Williams dagoenean, Sepelev, keinu tekniko bikaina orain kontrolean Sepelevek, luze jokatu nahi izan du Kulaken bila, baloi hori geraiek ukitu du, atzetik jokatu du Unai Nuñezek, pasea barrutik, Niko Serranok asmoa antzeman diote, Gersonek gidatuko du beste erasoko jokaldi bat, hori izango da Ander Kapak usten baldin badio, sekulako partida jokatzen Ander Kapa. Atzetik Gerson, Popov, Sidorchuk, Sepelev, metroak irabazten nahian Dinamo, Atletik partida pixkat motelduz. Azken minututan falta eginez zelai erdian, barrutik Sepelev jokatzen ari denean, Mikolenko burua altxadu eskerrez erdiraketa, abantaia guztia Nuñez dauka, berak urrundu arriskoa, eskerrez berdina egin du Ander Kapak, aldaratze luzea Sidortxukentzat. Ketziora buru altxadu, eskuinan Karabaev zeukan, barrutik jokatu du Kulakekin, orain bai, Karabaev, barrutik Sidortxu, kapitainak buru altxadu, Sepelevekin jokatu, lehen ukituan jokatzen Dinamoko jokalariak, Levnev, ongi mantendu du baloia, falta dirazi du epaiak, dagoeneko baloia jokoan da, Gersonen kontrola ez da honena izan, gainera etorri zaio Ander Kapa, atzera jokatu nahi izan du Mikolenkorenkin, ongi laguntzal Niko Serrano, Unai Lópezek baloiari pasatzen utzi nahi Sionean, alboko sakea izango da Dinamoren alde, Mikolenko, barrutik jokatu Sidortxukekin, azken minutuetan setioa izaten ari da Dinamokoen partetik, kontuz arrisko hartu baitu Popovek, gutxigatik baina ez da iritsi Iñaki Williams. Bantuk, burrera joan da Bantuk, eta falta adierazi du epaileaunak, lurrean minartua Bantuk dagoeneko 80 garrenera iritsiak garenean, ea zenbateko lusapena ematen duen epaileaunak. Ketziora, barrutik jokatu du Bantukekin, egalera botata 57 zenbakia, atzera jokatu du Karabaevekin, Kulak, area barruan aurrelaria, atzera jokatu du Levnefekin, jaurtik eta Atletikeko jokalari baten gorputzean eman du, epaileak txistua jo berri duenean Atletikek denboraldi aurreko lehen garaipena eskuratu du Jaun Andreok, gogoratu 76 garren minutuan kontraeraso bat tarteko partidako gol bakarra egin duela Iñaki Williamsek. Hortxe dituzue elkaragurtzen jokalariak aldageletarako bidean dira, guk dagoeneko ez daukagu gehiagorako denborari Jaun Andreok, mila esker zuen arretagatik, arratsalde ona pasa.